Guztioi, tutorial honen helburua poster akademiko bat nola egiten den azaltzea da. Lehenik, lehenengo inpresioa oso garrantzitsua denez, kontuan izateko puntu batzuk azalduko dizuegu. Geroago, posterraren egitura pasatuko gara. Eta puntu hori likidea azalduko du. Tinak esan duenarekin jarraitzeko, posterra egiteko kontuan eduki behar ditugun puntuak azalduko ditu. Posterraren egitura aukeratzeko kontuan esan behar dugu posterraren irakurketa ohikoena eta moduan dela. Koloreak ere garrantzitsuak dira, ondo ulertzeko. Haien artean, kontraste gutxi dituzten koloreak erabili behar dira. Posterraren atalak ondo ordenatuta egon behar dira. 2 metrotako distantziara irakurgarria izateko. Laburbilduz, posterrak motzak, konkretuak eta zehatzak izan behar dira. Eiderrek esan duenarekin jarraitzeko poster akademikoaren egiturarekin hasiko gara. Izenburua, argia, lanaren konklusioak laburbildu behar ditu. Egilearen izena eta enpresarena baldin badago. Abstract, posterraren laburpena da adibidez. Laburpena, lana laburbildu behar du. Kontekstua, lanaren informazioa kokatu leku eta denbora zehatz batean. Helburuak, lanaren objektiboak zehaztu behar dira ideia nagusien bitartez. Itziarrek esandakoarekin jarraituz, metodologia datuak lortzeko erabili izan diren iturriak eta metodoak dira. Emaitzak grafikoen edo tablen bitartez adierazten dira datu nabarmenenak, konklusioa emaitzetatik ateratako ondorioa da eta argiak izan behar dira. Bibliografia eta eskerrak aldakorrak dira, baina erakuleari informazioa beratzagoa lortzeko aukera ematen dio. Hau da dena, espero dugu baliogarria izan.